Iraila da eta irailero egin duen legez, Urkulluk aurten lurralde eredua ere mahai gaineratu du eta aurtengoan konbentzio konstituzioa deitu dio eta komunikabideetan aurkeztu du. Inongo lanketarik gabe, inongo adostasunik gabe, eta egia esan ez digu asko harritu, baina benetako hautua balitz, guk EH Bildu bezala eta Eusko Alkartasuna bezala sinesten dugunok, lanketa bat beharko genuke lehenengo etxean, sukaldean ondo landu, lurralde ereduari buruzko erronkak, eta ondoren aprobetxatu beharko genuke estatu mailan dagoen nazio aniztasuna, beraiekin ere adostu, landu, eta proposamen eredu egonkor eta sendo bat aurrera eramateko. Baina betiko bezala, hau horrela izango da. Iraila da, irailan aterako du, eta urrirako berriro kajoian egongo da. Guk eskatzen dugu benetan apostu sendoa egitea, lurralde eredua aldatu behar delako eta erabakitzeko eskubidea benetan garrantzizkoa eta ezinbestekoa delako gure herriarentzat.